Iraila niretzako antolaketa eta izan emate hilabete izate batez, eta pozik nao, martxan jarriko dian ikastaro guztiekin, asteko aste bukarantan komunikazioz bortitzeko astapeneko ikastaro egingo deu, modelo honen oinarriak jarri ahal izango ditugu, gero edozein harreman eta zabaldu ahal izateko, eta jarraipena eman nahi dunentzako, baita ere sakontze ikastaroak aurrea atera da, eta bertan, hileroko jarraipenakin, praktikatzen eta sakotzen jungo gea erreminta honei brilloa ateratzeko. Urtero bezala, hainbat eta hainbat herritan guraso eskolake martxan jarriko dira, hauek hilean behin, gurasoak elkartu, eta hilabetean izaten nahi dien gai edo gatazka edo zalantzen inguruan, danoke interesatzen zaizkigun horietatik ikasteko aukerak, eta guraso askok esateuen bezala, hilabeteko txutea jaso, egunerokoai aurre egiteko. Zuzeneukoak bere xarma du, eta uste hau ezin dugula ordezkau, baina onlineak ere, baditu bere onurake, eta beraz ondo edo beto datorkio nantzako, etxetik eta grabazioak ere ematen dituen onurekin, aukera hau ere irikita jarraitzeu. Aurtengoan, onlinei jarraitzen, beste ikastaro formatu bat, atera dut, nola entzun eta nola hitzein, arrakasta handia izan duna, hau gazteleraz izangoa, beste lankehienak euskaraz egiten ditutelako, eta hori ere aukera emateko, eta, hau kasu honetan, elkarrekin hasi liburuko ariketak praktikatzen arituko gea, 8 astez, ordubeteko saioekin. Irakaslei zuzenduta berriz, jirafa hizkuntzaren ikastaro online ikastaro hori ikasikin 3. urtez antolatzen nahi geana, bertan bideo, audio, artikulu ez gain, hilabetean behin, baita ere online saioekin, eskolan bizitzen izaten egoera edo gai hoiei lantzeko aukerakin. Izen ematen eguna amaitu baldin bada ere, proposamen botako batek interesa piztu baldin baizu, edo azkeneko momentura arte utzi baizu, eta eguna pasa baldin bazaizu, lekua da on taldeetan, sartzeko aukera balorau dezakegu. Eta udazkena iritsi danez, udaran sortzen jundien fruituak askatzen jungo naiz, eta beraz, adi egon, ze nobedadeak laizti izango dira.